Zure etxetik zu bakarra torri zinen edo bertzan haien bat edo bai? Anai zaharren hemen dut. Bai, atzo hemen zen gaur ez duk usi, hemen zen. Eta nun bizi da zura naia? Hemen Merian, bai. Bakersfielden beria? Bai. Orduan pile batera torri zineten? Ez, ura urte bat, irutan eta sortzian, bostian, ni zeian. Ura urte bat aintzine, ni baino urte bat zaharrago da. Eta zer nolako bizi eman duzu urteoketan hemen? Hemen, bueno, sufrituik haunitz. Sufritu zertan sufritzen da gehiena? Bueno, torren zira, gaztei torren zira, eta gaztiak eta hartzait horre ginen, eta, bueno, bost urte intut hartzaikoan, eta gero paperak hemengoak hartu, eta nahi ginen biziak kanbiatu bizkat, eta torreira herrira buruz, eta lehemizian, herri ez duz zautzen, ez duz inorrez zautzen, eta restaurante batean sartu nintzen, sukaldean laguntzen, patata suitzen, ardua botilatzen, eta untzia garbitzen, eta hola, eta etzen ere lana hori. Initun amarri late, eta etzen ere lana, eta ero hasi nintzen ere negozioa montatu nun, hogeita urte, hortan, eta jardineroko nahi nez, eta, bueno, bozik. Gustore hemen, baina oroitzen zara oronoztaz, ez? Bai, oroitzen naiz, baina zen hauzo. Bilo badu aldamenean Estebanek, eta naiz eta ingelesez mintzatu dion, Euskal selekzioaren niki bat darama, ze harrigarria.